14 urteko mendi martxa honen bestean bere amaierara izten ari da, eta hori hemen ikurtzen simbolizatzen da Tolosako Berazubi estadioan bertan. Aurreneko postun, el corto verdadero, Hala, el corto verdadero, Dios, primer puesto, aquí, kirri asko, bueno, Javi! Arnasik ez? Dios! Masaje batzuk hartu gara dikeo? Masajiak, bai, masaje hartu pizkat entzak. Venga, entzak horrekin eta diplomare bat sekarria. Beste asko menezio diplomare bakak. Hemen, plan jaurin, entzalde. Eskarri, Dios, venga. Vale, eko jo. Amaitu dugu, geuk ere gatu nahi izan dugu. Zuek hemen altzeate. Kotxe horriko zialdego. Kotxea nahi aldek. Kotxea, esan jo, hori jo nun gatzek. Hori jo? Ba, itxasu aldea juteko eta. Tolosan zatek geho, Horretik, ba, ale, jumirri entrenatzea. Gertu negora eta emesik berta, ibai hartu. Ibai hartu. Gere. Aitzaldek. Bai, zer daka, mendrilua belerin. Bai, erkiatuek, Seizak auskaldea, entreno txagumirri diuta. Dios, jorin la hostia. Hauen samba erritmoa ikusita oraindik puska baterako rio badaukate hauek hori jora iritsi arte. Aurtengo egin dio, mendila urtea euskalo. Ongi nola ez, ongi egon behar da, erra segiteko.